nahiko zagono haindik izkina bitarte, baino nahiko kalte egin zilola uste dut, bai. Eta hor dikoaz bizkaitarrak, Gorospe eta Marino Lejarreta, Loroño. Bai, hemen datoz, baina usten dut horreri aldeanu zatetzia irlandesari martxetan gatzeuko duela. Ze usten dut oso gogor datorrela irlandes hori. Ez dut usten eskapo dut eginok, ona azkeneko elmugar arte. Amintxe izango da, iru lau segundon diferentzia. Ointanak defendiduko die hor bakotxa aldan moduan. Baina Kelly, sobretodo, Pino, ez dut usten eskapo gotzunik. Beti aurrean Álvaro, Pino, Kelly, Delgado, Gorospe, Marino, Breukin, Muñoz, nik uste danak esan ditu da, Zuiker Buik. Behar bada orain gelditu diteke atea, baina orain arte aguantatu du Zuiker Buikek oso itzuli polita egiten ari da. Bai, bai, orain bitarte gendun uste altura hortako txerindulari altenek, eta hemen ikusten dugu danak haundiekin dabilela, azore antzartu zen. Eta gaur hor txedikoa, bere gorputza ez da oso eskaladore tipokoa, zergatik gorputza hundi eta rodadorea esango goa nuke dela, baina bat sasoilean dagonin argi dago bide guztietan ondo erabiltzen dituzula, eta gaur hoi esan genezake bere alde. Eta Pedro Muñoz ez altzaitzu gustatzen Jesus Oroño eta Miguel Marilas. Atzonik urkiolari ekin ziotenean oso ongi ikusi nuen Oloten biziden asturiarra Pedro Muñoz, eta orain atzekaldean dikoa, Zuiker Buik! Zuiker Buik, Miguel Mari. Berak, guri esan dagoa gaizki utzi nahi digu, edo haitxu egin digu. Eta orain bitarte ez bali bat eskaladore esan, orain berak metro batzuk hartu ditu. Da ez da gizona relojuan aurkako gehiagi utzi bertzaiona, zergatik osondo ibiltzen da baita ere relojuan aurka, eta gaur hartzen ditun segundoak ba, izan litzezke arrisko txuak beste antza, danantzat. Zuiker Buik aurretik metro batzuk bai behintzat lortuak zituen, esaten ari ginen aurretik Jesus Oroño hori gustatzen ote zaion Pedro Muñoz gaurko etapa bukatzeko. Bueno, Pedro Muñoz oso katorra da, gizon indertzua da. Eta hau aldape hau, ba, ez da gogorra, baina gaur egualdi honegaz, izeleitik gogorra, oso gogorra, baina esan dutelez, irlandesari gatxe guiko dure eskapetan, euren artean. Irlandes hori horro hongo da nik usten dut eurralde artean. Hor dijo Akeli. Golz eta Anselmo Fuerte. Anselmo dira. Fuerte, Fuerte ere oso kontuten hartzeko gizona da. Bai, bai. Eta baita ere Da Silva, Akazio Da Silva. Horiek iruko tea hori izango da. Aurreneko zazpiko te horren atzetik dihoazen. Hori da, esan dugu lehen, atzetik iru hauek zihoazela lehen motoak emandako irudia, orain inguru horretatik pasatzen ari baitira iru hauek, Martin Erlei begibiztan orain, bere aurretik Anselmo Fuerte, eta aurrena zihoana Rolf Goltz elastiko horiarekin. Beste gauza bati ageri ginen gu kaso egiten bitartean, egia esan oraintxe iritsi litezke. Aritzulegia gina inguruko irudiak, lehen esan ditugu saiatuko ginala zerbait grabatzen. Dena dela zuzenak du hemen importantzia, garrantzia, eta horra hor, beti aurretik, Zuiker Buik zahor taldeko txirrindularia. Hola ikusten duzu, Jesus? Bueno, esaleike oso gogor datorrela, baina usten dut ondinoko harrapeko derela gizon egu. Neure ustez, eh? Arrapatuko duela iruditzen zaizu orain dide xente falta da, ezta? Ondinoko faltako die, lau bat kilometro eta nik usten dut arteko aldean bastante gogor datozela eta koiko dira. Hoiek dira ba, aurreneko zortziak, bueno, orain zazpi gelditu dira atzekalde horretan, aurretik baita Zuiker Buik, Breukinek hartu du aurre orain. Breukin, Kelly, Pino, Marino, Pedro Delgado. Orden horretan ikusi ditugu helikopteroaren irudi honetan. Naiko solo egin ote duen pentsatzen ariga, joan dirudi. Irudiak erakusten digutenak, ba, metro franko, eta atzean oraindik ez da bat jarri ba, gogor bere harren bila. Eta bidea esaten dugu ez dela korragi eta horrekoain hartu dituen metroak kentzen ba, nahiko zaiuela izango zaiote ja atzeko goik. Luke Zuiker Buik holandarra da, 24 urte ditu, gaztea oraindik 24 otsailean bete ditu Luke Zuiker Buikek. Eta esan bezala holandarra hau garbi dago hori bagenekien, bagaztenek iten zuek guztiok lehendik ere. Oñatiko etxeak babesten duen ekipoan ari da.
Zahorren, horra hor, aurretik beti Zuikerbuik, aipatu genuen atzo bere izena. Eren egun ere bai, zirrindulari itzuli bikaina egiten ari da Euskal Herriko hau Zuikerbuik, eta horren lekuko aurretik gaur lasterketa buru bera. Jendeak intentzio handiz, horra hor, irratietako kazetariek duten tokia, baina inguru horreta pilatzen da, ze gure irudiak jasotzeko modua badute, aurten horrela prestatu diegulako, eta benetan eskertu egiten dute, garbi dago, ze entzuteaz gainera, bakoitzak bere lankidearena entzuteaz gainera ikusi ere, ikus baitezakete guk ematen duguna. Zuikerbuik beti aurretik, poliki-poliki, Ibardingo zailtasun hauek, malda hauek, ateratzen eta gainditzen. Irudiak ez dira guk nahi bezalakoak, behin baina gehiagotan daude trabak, eguraldiak jartzen dizkigun gaiztakeriak dira, horra hor lainoa, nahiz eta irudiak ateratzeko modua izan euriak eta laino belzonek egiten diguna, garbi dago ondorioa. Hora ezagun ba, lehen bai lehen aurretik Zuikerbuik etala, gero atzetik Gorospe, Breukin, Pino, Kelly, Muñoz, Marino eta Delgado, atzeraxeago Irulagun, Golf, Erlei eta Anselmo Fuerte. Da Silva zan. Nik uste Erlei zela, Miguel Mari. Dena den berriz irudiak ikusteko modua dugunen, dugunean argituko dugu hori. Breukin berriz ere muturra hartu nahiean, Miguel Mari Lasari asko gustatzen zaion txirrindularia da, 24 urtetako holandarra hau etxean ari da korritzen, ekipoa ere holandarra baitu. Asko gustatzen zaizu, bai. Bai, kontutan eukitzekoa da, uste dut relojuan aurka ere, igual hordi joaztenetan honetako bat dala, eta berak jakinan gainean dagola dirudi, zergatik Zuikerbuik honei 20 edo 25 segundo hartzen laja ezkio geho badakite beak ondo ibiltzen dena dela Zuikerbuik beare, eta iguali ezi egingo lioke. Kelik oraingoz ez du ematen arpegerik ematen duenik, Pino behian hasieran ikusten zitzaion urdurik, bere lagunai eskuekin zanaz, benga guazan danak tiratzea, eta orain ba, bere distantzian zai olakon bat egongo da, zergatik hau ikusten diegun hau oso gogor bere lanan bakarra pentsatu dihuatan. Luk Zuikerbuik, aurretik holandarra, zahor taldeko txirrindularia. Hau ere aurreneko 19 hoietan sartua dago sailkapen nagusian. Ezan baitugu lehen, aipatu baititugu 19 guzti hoiek. Eta ez du importantzia hundirik sailkapenean zenbat garrena den, importantzia benetan duena da denbora da, eta 19 aurreneko hoien tartean egotea, dena dela esan dezagun, 9. dagoela sailkapen nagusian, zahor taldeko Lig Zuikerbuik. Euria gelditu gabe, gaur etapa abiatu den ezkerotik, momenturen batean, Elgoibar aldean izan dute ateri, baina ez denbora askorak. Horra hor Kelly, sailkapen nagusian aurreneko gelditu zen iaz, honengatik aurreneko zenbakia darama berak eta sailkapen nagusian orain bigarrena da Kelly. Hor dijoatzen guztiak dira importanteak eta 19 aurreneko hoietan sartuta daude guzti hauek. Atzetik ikustezak ez zuen Pedro Muñoz adibidez 19 da sailkapen nagusian. Eta orain azkeneko dijoa 19 haietatik. Horrez dihoazte 19, baino nahiko sufritzen ari ote den dirudi orain atzeko. Hala dirudi, bai. Kulturrean dihoa. Bai, honelako maldak apropos amarrak dira beretzat, baina dirudi ongiegi dihoanik. Ez zaio gainera gehiegi gustatzen Euria eta Pedro Muñozi, eh? Ez, Euria ez dira gustatzen, eta gero gustatzen zaio baita ere aldapa gogorragoa, albaldimara. Hau aldapa bada, baina ez da benetan gogorra, eta botuan ba, baliteke ez oso gustoa arkitzea da, gero behintzat, beroa nahiago duela hemen egiten duen otra bai. Pedro Delgado,
Gorospe, bi Reynoldsekoak, aurretik Marino, eta taldetxo hau itxiz, Pedro Muñoz. Baina hauen aurretik dijo Azuiker Buik, eta badirudi zuloa dexentea dela, entzun aldezakegu orain Fermin Aramendi. Ez dago berea jasotzeko modurik, jarrai dezagun ikusten dugunarekin, gaurko etapan lehen esaten ari nazaizue, edo hasi nazaizue, baina momentuko informazioa etorri denez, esaten ari nintzen ura utzi egindut, gogora dezagun, 11. kilometroan areitioko gaina 3. mailakoan aurrenekoa Juan Tomás Martínez izan dela, 2. Maasen superkonfesekoa eta 3. da Silva, Itziarko gainean 45. kilometroan Prado, momentu batzutan ies eginda joan da Prado txirrindularia, bera izan da horregatik Itziarren aurreneko, eta bere atzetik Pello Ruiz Cabestani eta Carrera Reynoldsekoa. Gero ondoren Aritzulegiko gaina 120. kilometroan Pino Kelly Bagot eta Aginakoan berriz Pino Kelly eta Gorospe. Hauek izan dira hiru aurrenekoak Aginako gainean eta garbi dago hiru hauek hor dijoaz, baina hauen aurretik Zuiker Buik egiten hasiko algara apustuak egiten Miguel Mari. Bai, ja hemenik gaurre argi litzekela uste utzi du Ibarrengo mendila esaten dena eta falta dizkan da 200 edo 500 metro falta dizka. Mendaterako puntuatzeko beko kruze hori zen, ez da Miguel Mari? Bai, bai, ja utzi du Frantzia aldean joaten den bidea eta bea hementxe dago ja 200-300 metro falta dizkala. Zuiker Buik kentzat izango da beraz, elastiku horia gaur, aterako baitizkie atzetik datozen zaizpi hoiei segundu batzuk, hemen da Zuiker Buik. Ez da toki askorik hemen, aurten ala ere elmugak dotore antolatuak daude, denen lana sentitzen da, azkeneko aldapatxo hori gogorra da eta hortxe dago elmuga. Ona hemen Luk Zuiker Buik, Zahor taldeko holandarra 24 urte. Hemen da pankartapean Zuiker Buik, Morenoren mutila, sartu da oraintze, gure kronometroa martxan, eta atzetik Kelly, Pino, Gorospe, Breukin, Marino eta Delgado. Ea esprina hau nola erabakitzen den. Hor dikoa Gorospe, Gorospe izanen da, aurretik sartu litekena, ala ere azkeneko maldatxo hori, metro gutxi baino oso gogorra da, Gorospe aurretik, Gorospe, Julian Gorospe, Kelik behar bada, guk ikus genezaken moduan ez da erresa erabakitzen. Kelly, Brooklyn, Breukin, eta Julian, eta Pino. Breukin, Julian, Pino, eta Marino. Eta Marino, 40 segundu atera dizkie Breukinek. Atera xiago gelditu da Pedro Delgado. Oraintze Pedro Delgado. 42 segundutara Zuiker Buiken gandik. Oso bukaera polilla hemen dator Pedro Muñoz, minutu bat pasada. Pedro Muñoz oraintze sartu da, minutu eta 6 segundu kendu dizkio Zuiker Buikek. Horra hor Zuiker Buik, eta hor taldeko holandarra. 24 urte ditu. Oraintze iritsi da gu gauden toki honetara Fermin Aramendi. Eta ea berak dagoen toki horretetxetatik, mototik, behar bada, egin dezakeen berarekin elkarrizketa, Zuiker Buikekin, edo gaur izen interesgarriak denak dira guretzat, hemen da Pedro Delgado. Toki bat utziko dior Miguel Mari Lasak, mikrofonoa ere bai Pedro Delgadori. Eta arnaza uzten uz dezaiogun txirrindulari bikain honi. Eta berea laitze ingo du berarekin. Pedro, más que el recorrido, creo que la dureza hoy la ha traído el tiempo, ¿verdad? Bueno, sí, tanto hoy como ayer, yo creo que el gran protagonista ha sido el tiempo porque ha ido continuamente lluvia y un poco ahí de costado. Y bueno, aparte luego ya, pues, que bueno, el terreno también era propicio, había muchísimo repecho y de ahí que, bueno, se haya llegado como se ha llegado, todo cortado. Ya te vemos, aún siendo muy principio de temporada, fuerte y ahí siempre adelante, ¿no? Sí, vamos, hoy realmente la pena ha sido el túnel este que había en el puerto de
fuerte caída de segunda, me parece. Sí, el de Aritzulegui. Que bueno, hay un puente muy peligroso, yo creo que ha sido el gran fallo de la organización de hoy. Porque no se puede permitir un túnel así, que es donde se ha cortado prácticamente la carrera. Yo he tenido que hacer un gran esfuerzo, tengo que subir el puerto siguiente con más 100 metros del grupo, mientras no tenía que haberlo hecho. O sea, yo creo que la carrera ya de por sí es dura, como para encima pongan dificultades, que está bien, pero que luego que no hagan peligrar nunca la vida de un ciclista, que yo creo que en el túnel de este ha peligrado bastante, porque la gente ya va muy justa de fuerza, la carretera está mojada, llegan 200 metros de túnel totalmente oscuro, que bueno, que da mucho miedo. O sea, el ciclista se juega la vida bajando un puerto, pero no tiene por qué jugárselo por fallos de la organización. Es algo que hemos comentado cuando, antes de que se iniciara la etapa, nosotros hemos inspeccionado estos dos últimos puertos, Aritzulegui y Aguiña, y efectivamente ese túnel, tal como se viene, podía tener su riesgo. Y la bajada después del último puerto, del de Aguiña, en algunos tramos también podía parecer peligrosa. ¿Cómo la habéis bajado? Bueno, eso ya te digo, que una cosa es bajar un puerto, aunque se vea que es peligroso, se ve por lo menos con los ojos, y sabes que tus posibilidades, cómo tienes que tomar las curvas, ¿no? Entonces, lo único, ya te digo, la pena ha sido el túnel, pero vamos, la parte, yo creo que más o menos no se ha bajado excesivamente fuerte. Lo que pasa es que ya nos habíamos juntado un grupo de seleccionados, de gente que podemos ganar la carrera, y bueno, se ha empezado ahí, hemos pasado todos de uno en uno, pues para llegar hasta aquí, hasta meta, con un tiempo de ventaja. Entre los ocho que estabais, yo creo que si hubiésemos pulsado las apuestas, en casi ninguna apuesta hubiera aparecido Zuckerwick, ¿no? Bueno, yo realmente ayer le vi muy, muy, muy bien, ¿eh? Subió el puerto de Urkiola ahí en primer lugar, o sea, no es un gran escalador, es un hombre muy grande, y bueno, eso demuestra que está en un estado de forma envidiable, ¿no? Bueno, lo de hoy ha sido pues lo que pasa siempre, el uno por el otro, la casa sin barrer, y bueno, pues ha aprovechado un poco pues de Yosuke muy bien, yo creo, porque realmente a Kelly pedía relevos, pero es un hombre que es superior a nosotros en la contrarreloj y no tenía que haberle dejado el pasar, ¿no? Cada uno hace su carrera, y yo creo que en este caso pues ya veremos a quién ha beneficiado y a quién perjudicado, pues el viernes lo sabremos por las 6 de la tarde, ¿no? En vuestro equipo no solamente tú, muy bien, ahí está José Luis Laguía, ahí está Julián, hasta los últimos metros también hoy, ¿no? Sí, desde luego, a Laguía le pasa lo mismo que a mí en el túnel este. Lo que pasa que, bueno, al final, en el puerto que había acto seguido, pues él se ha visto desbordado y ha tenido que ceder terreno, mientras que yo, bueno, he ido manteniendo y cogiendo. Entonces, luego Gorospe, yo creo que está en un estado de forma envidiable, anda muy bien, muy bien, y bueno, lo único es que coja esa confianza que todo el aficionado vasco pues desea de él, que yo creo que más o menos ya la tiene dentro de sí. Y nada, hoy ha pasado un test muy importante, y a ver de cara a la contra lo que nos hace. Confianza y fuerza son las que tienes tú, y hay mucha gente que se está preguntando todavía, ¿Giro o Vuelta? Bueno, de momento lo que es seguro es el Tour, o sea, Giro o Vuelta, o digo, Vuelta o Giro, no lo sé, ni Giro o Vuelta. De momento está un poco, yo creo que me parece que va a ser un comunicado a la casa donde va a dar un poco, pues no me lo quieren decir ni a mí, para evitar así problemas y que sean ellos los primeros que lo digan. Está bien, lo que está claro es que el Tour sí, que esta vez sí sea el Tour de verdad y que termines de amarilla. Muy bien, muchísimas gracias. Gracias, Pedro, a ti por tener la amabilidad con Euskal Televista de acercarte casi casi sin respirar a este set de Euskal Televista. Eta jarrai dezagun, beste kazetari asko gure inguruan, denak berarekin hitz egin nahi, Pedro Delgaderekin, bera zen protagonistetako bat, saia gaitezen gu orain beste norbaitekin hizketan, horra hor Zuckerwicken allaera, iritsiera, elmugan sartu denean, esan dizuete 40 segundu baino gehixiago, 41, 42 hartu dizkiot nik, kendu dizkiola Zuckerwickek taldeari, talde horretan jodu, baino nik uste denbora baino lehentxeago joduela Julián Gorospek, azkeneko maldatxo hori, 8 bat metro besterik ez ditu, maldaren barrenean beste malda bat, baina askoz ere gogorragoa, eta horretan txe utzi du atzean Kellyk. Kelly, Breukin, Julián, esan dugu azkenik ordena, ez da, Miguel Mari? Bai, uste dala zela, bai. Julianek ondo eragin dio, baina azkeneko metro agriako gorrenak, eta orduan ba, ezin izan du aurreneko postuan aguantatu, bueno, bigarrengoa era hontan, eta pasa diote Kellyk eta Breukin, apeak egin du 4. etapan, 5. uste dut Pino, eta 6. Pedro Delgado, eta gero atzesiago Marino eta Muñoz metro batzuetara. Hori izan da gure iduritu zaiguna, behintzatena den hori errepikatu ere ikusi liteke gure realizatzaileak, Fernando Lopetegik eskainia,
Ona hemen Suiker Weekend atzetik sartu den taldea. Hor jo du gogor gainera mainariakoak, Julian Gorospek, baina gure kamarak ematen zigun irudiak ere agertzen zigun azkeneko metroak zirela gogorrenak. Bere eskuin aldetik abiatu zaio Kelly, ezker aldetik Erik Breukin. Kelly aurreneko, Holandarra bigarren Breukin, hirugarren Julian Gorospe, laugarren Álvaro Pino, bosgarren Marino, bosgarren talde honetan. Gaurko etapan seigarrena izango litzakete, aurretik Breukin sartua baitzen. Eta atzerasiago sartu da gero Pedro Muñoz. Orain berriz ere zuzeneko irudiak ditugu. Modesto Urrutibe Azkoa sartu da oraintxe helmugan. Eta ea gure lankideen aleginari esker lortzen dugun onant inguratzea beste txirrindulariren bat. Albaliz irabazlea, Suiker Week, Julian Gorospe, talza ikaragarria gertatu da hemen, helmuga honetan. Eta ez da erresa mugitzea, ikustea ere ez. Arsenio González hartu da oraintxe, atzoko lanak ere izango zuen eraginak gaur beregan. Gustatu altzaio etaparen bukaera, ona hemen zailkapena Jesús Loroño, Suiker Buik, 41 segundutara Kelly, 3. Breukin, 4. Julian Gorospe, 5. Pino, 6. Marino Lejarreta. Elastiku bueno. Horia beraz, Suiker Buik entzata, lezan dezagun hori lehen bai lehen, zetenbora berean zegoen goltzekin batera atzoko zailkapen nagusian, gaur beraz, bera da aurreneko etapan, eta mailot horia ere berezat. Gustatu zaitu, Jesús? Bueno, gustatu jaz, ondo respondidu edo, berak, hemen aldapa honetan, ez dut uste izenik, holan respondiduko izin duenik aldapa honetan, baina ederto, oso ederto, igon deu aldapa hau, eta izeleike gizoneu, ba, Vuelta País Basko, hileikela, iruaz hileikela, baina oso gatxe eukiko deu, beste bos gizonok edo zeirok, horrek ondo klasifike dire dano patera eta ondinoko bueltia ba neuretzat aidian dago. Izeleike, gizon hori gaur ondo oso gogorretorri da. Ora. Nik ez dut uste izen, hola nigongo deu, nik hau aldapeu. Baina, bueno, ba, bera ondino gaztea da eta oso kuartea da eta notaki zer pasaleiken azkeneko etapan, kontarrelo, igual, ba, igual zileike, Berrogei segundo ala ere, berrogei segundo dira, bueno, dena dela erlojuaren kontrako espezialista bat ez izanik. Bueno, Kelly gusten duenik aleginetanak ingutule azkeneko etapan kontarrelo, baina berrogei segundo dira. Ikusiko dugu, a ber, zer pastan dan. Jesús Loroñoren ondoan orain, Miguel Mari Lasak utzi baitio bere aurkia, mainariako txirrindularia. Buelta oso polita ederra egiten ari da. Julian Gorospe, eta nik aurreneko hitzak hauetxek iluzatu nahi nizioke. Zoriona, Julian, egiten ari zaren zanaren gatik. Ondo bueno, zaude, Ondo bueno, ondo, hor nago horrean eta alien guzti egiten. Baina bai, horrean zartzea beti importantea. Ez zenuten espero Suiker Weekek egurra jotzea hor, Bueno, oso ondo dabil, eta atzo behurrian egon zan. Momento txarrean harrapo duzku, eta gero bera ikusitu guenien aurrera juelikela, ba, igondoa fuerte. Da, bueno, periko eta ni egon gara atzean, baina ezin izin du tiretuz, ikusi du Pino eta Kelly eta Marino eforte da osala. Da, azkenean diferentzia bastante hundi eta lada. Atzo, hirugarren sartzea lortu zenuen, konsegitu zenuen, gaur Kelly eta Breukin sartu zaizkitu aurretik egin duzuen esprintxo horretan. Azkeneko metro hauek gogorrak dira, oso motxa, baina gogorra azkeneko aldapatxo hau, Bai, bastante gogorra da, eta beste urte batzuetan pixka gorago egoten zen, metia, baina bueno, urte pixka lagurrago, baina azkeneko rampia oso gogorra da. Bai, ala ere, bueno, alegina egitea ez dago inoiz alperrik. Nik uste jende askok, batez ere gaurko etapa bukatu ondoren, gaurko etapa amaitu ondoren, jende askok bere kinilatan jarriko dula zure izena, bukaerarako. Bueno, nik momentu honetan aurrian sartzeko posibilitateko har, baina gaur superbukien atera duen edifentzia oso gatxe zingo da kentzea. Ze azkeneko kontorloja ez da kontorlo gogorra eta
oso ondo dabil eta kontrolajean be ondo defendi izan da. Ikusi dugu du, a ber, bihar eta etzi zerbatzen da, bihar detziko izan, baina gatz izango da berari kentzea. Mila esker Julian Gorospe eta zauden sasoi horretan jarraitu alba da hobeto eta berriz ere euskal txirrindulari zale guztiei ba garaipenak vitoriak ekarri. Eskerrik asko. Julian Gorosperen hitzak genituen eskertzekoa da, bera jende askoren tartetik ibili behar izan du gure keinu bat ikusi ondoren gure gana iristeko. Eta horra hor, orain Zwicker Buick bere loreak eta sariak jasotzen ikus dezakezu. Luke Zwicker Buick gaurko etapa honetan irabazle eta maillot hori berria, 40 segundu esan dizuet lehen, aurreneko 19 hoien tartean zegoela, ez zuen importantzia hundirik zailkapenean zenbatgarrena zen, baizik eta 19 aurreneko hoien tartean egoteak zuen garrantzia. Dena den, esan dezadan, lehen aipatu badut ere, bederatzigarrena zela. 40 segundu asko iduitzen alzaizkio Miguel Mari Lazari, dena kontrarlojerako uzten baldin badugu. Bihar eta ez zigo izan ez bada ezer gertatzen. Bai, asko iruritzen zait dudik egabe. Berak ikusi dugu azkeneko relojuan aurketan oso ondo erabiltzen dela eta gaur argi erakutsi du ez dela kasualidade bat izan du. Bakarrik, holako etapan lehenbizi iristea besteak gutxi egin diotela azkeneko metroetan akaso, baino 64 kilometro faltazian berak atera duenen. Eta 40 segundo atera dizio, ez da txantxetan ello, da Julian berak orain esaten zuen, azkeneko erlojuan aurkako guzten balde mazaio, orain da gan distanziakin ez dagoela ez zerreitek, lehenagotik egin beharko dela bera atzean uzteko saioa. Zwicker Buickek beraz izan dezake bere txantzea, izan dezake bere aukera, bihar, eta bihar ez da gauza asko gertatzeko etapa, bestalde, ez agurainen salbatierran gertatzen den hori, luzea bai, baina ez da bat ere zailtasunik, opakuako gaina kentzen baldin badugu, ez dakit, nik izan ditek. Zailtasun aldetik, malda aldetik esan da behintzat, esan ganezake, ez ez. Horain, gertatu litekena gora horietan jotzen geanein, aitziare askotan izaten dela kontra jo. Eta gertatu liteko olako bat, baina uste dut bera ondo erabiliko dela. Eta benetan bere alde daukala, oango itzulirako kartaetan triunfo gehienak, eh? Horain, ikusten ari geha hori jantzi eta jazten ari dela, eta betzat naiz ustegabekoa esan, ba... Poza izango duela dudik egabe dago, eta azkeneko egunean esan liteke oraindik berak igual aguantatu lezakela, zergatik 40 segundo bigarren nahi, ba, asko txo iruitzen zait. Bueno, zaila gaitezen orain Zon Kellyrekin hitz egiten, Irlandar honekin, Waterforden jaiotako ziklista pikain honekin, munduan den ziklistarik onenetakoa inongo dudarik gabe. Vamos a ver, yo sé que entiende perfectamente castellano Kelly, aunque a veces fuera de cuadrilla de amigos no habla demasiado. No tenemos ningún problema si él prefiere contestar en francés, así podemos entendernos todos. Parece que estás, Kelly, resistiendo perfectamente todos los ataques hasta el momento. Resistes perfectamente, aguantas muy bien, todos atacan al que puede ser... Al final el vencedor como la temporada pasada y la anterior, pero de momento estás muy fuerte. Oui, j'ai compris. C'est-à-dire, oui, pour le moment, je marche très bien, mais sur le dernier monté, quand c'est un peu qui était parti, personne n'a vu prendre la tête. Moi, j'ai roulé comme j'ai pu le dernier monté, mais c'est un peu qui il a pris beaucoup d'avance. Alors Emmanuel il est pris dans le maillot avec un bon avantage, alors ça va être dur à reprendre cet temps de lui, surtout dans le contre-la-montre, car c'est un coureur qui marche très bien dans le contre-la-montre. Bai, izan daitezke behar bada gehitxo 40 segundu horiek Miguel Mari zerarako, azkeneko erlojuaren kontrako. Bai, berak hori esaten du 40 segundu askotxo atera diola, bera ondo ibiltzen dena dela, berak alde indu garaian bezterrea behira gehatu dela pixkat, inorrek ez ziola laguntzeko asmeko eta berak ba, ondo arkitzen dela eta inola gaingo ditula, berriz oikentzea. Felicidades. Gracias. Bueno, parece que nadie esperaba que tú, precisamente entre un grupo de hombres tan fuertes, dieses la campanada. Has sabido golpear en el momento justo, ¿verdad? Sí, yo pienso, yo hoy líder porque los grandes corredores, Kelly y Pino, mirando a la última subida,
que yo no así de grande, yo ganaba hoy. Ya, ellos se han vigilado mutuamente, ellos estaban pendientes de lo que hacía el uno por el otro. Sí. Y tú has aprovechado perfectamente. Sí. Supongo que estarás contento, eres un corredor joven, es una etapa importante esta, y bueno, y el vestir de amarillo con 40 segundos, tú eres un hombre que te defiendes bien contra el reloj, puedes incluso ganar la Vuelta al País Vasco. Esta no sé, falta dos etapas, nosotros tenemos solo un pequeño equipo, está muy difícil para controlando. Yo nunca correr un contrarreloj arriba de la montaña. Ya. Una cronoescalada no has hecho nunca. No, nunca. Pero tampoco es mucha la cuesta, no es muy fuerte. Ah, o sea yo no conozco eso. No conoces. Bueno, a ver si tienes suerte de todas formas y terminas brillantemente esta Vuelta al País Vasco. Toda la suerte del mundo para ti. Vale, muchas gracias. Jarrai ezagun aurrera gu, que esan dizuegu Zwicker buiketela. Elastiku hori berria, 40 segundu horrekin, eta atzetik Kelly, Pino, Gorospe, Lejarreta eta Breuking, hauek sei aurrenekoak.